Pixka bat horrela planteatu dugu solasaldia. Bueno, nire eskubian, Maider Lizoin Kotanda, Nafarra, Ane Garmendia Alberdi, Gipuzkoarra, Ezkio Itxasokoa, eta Jon Zubizarreta Arturo, bera Oñatin jaioa, baino Bilbon bizi da gaur egun. Beraz, esan genezake, Nafar bat, Gipuzkoar bat, eta Bizkaitar prestatu dut, nola esaten da, baina bueno. Orduan, besterik gabe, Maider emango diot hitza, bere burua aurkez dezan, eta gero Ane eta Jon mesedez zuek jarraitu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mila, eta izieri, eta hemen egoteko, ona etortzeko gonbita egiteagatik. Ni Maider naiz, itzulpengintza eta interpretazioko gradua egin nuen Gasteizen, eta han azken urtean ikusentzunezkoen itzulpengintzaz maite mindu nintzen, eta orduan gero master bat egitea erabaki nuen horretan espezializatzeko. Londresen egin nuen Ni batez ere bikoizketan eta azpitituletan aritzen naiz. Normalean euskarara egiten dut lan. Telesaia, marrazki bizuena, filmak eta dokumentalak. Eta azkenaldian, badara mazkit urte batzuk, kantak ere egokitzen ditut euskarara, batez ere. Literatura itzulpen bat edo beste egin dut, baina, euskeria bat. Jon naiz, eta nik ineman Londresen ikusentzunezko masterra, eta nola 14 urte, eta ordutik itzuli dut, Ni batez ere bikoizketan eta azpitituletan aritzen naiz, normalean euskarara egiten dut lan. Galderak egiten da zuen, nire zertzen dago, nahi gustatuko litzeak, ezer baino ez, pixka bat kokatzea, zer lan ikusentzunezkoen alorra, ikusentzunezkoen itzulpen gintzaren, beti hori izango da. Literatura itzulpen bat edo beste egin dut, kokatzea edo. Zer hartzen du, zer barne hartzen du ikusentzunezkoen itzulpen gintzak? Jon naiz, Zuek nahi dezuna, erantzun zara. Londresen ikusentzunezko masterra, eta nola 14 urte. Baitu disiplina, eta hemen hiruron artean botako ditugu. Ni batez ere bikoizketan eta azpitituletan aritzen naiz, normalean euskarara egiten dut lan. Galderak egiten da zuen, nire zertzen dago, nahi gustatuko litzeak, ezer baino ez, pixka bat kokatzea, zer lan ikusentzunezkoen alorra, ikusentzunezkoen itzulpen gintzaren, beti hori izango da. Literatura itzulpen bat edo beste egin dut, kokatzea edo. Zer hartzen du, zer barne hartzen du ikusentzunezkoen itzulpen gintzak? Jon naiz,
itzulpenak, ez? Pantailan Zuek nahi duzun alde erantzun gara. bideo baten audioa hizkuntza batean egon, eta tituluak beste hizkuntza baditu disiplina, eta hemen hiruron artean botako ditugu. Ni batez ere bizkoizketan eta azpitituluetan aritzen naiz, normalean euskarara egiten dut lan. Galderak egiten ez dira, ikusi zer nahi gustatuko litzaidake ez baino azken aldia pixka bat tokatzea zer lan ikusentzuneko. Hor ere batzuetan azpitituluak behar izaten dira, museoetan, publizitatean ere erabiltzen dira. Eta gero ja lanean edo entrega batean eskatu aldute, guk azpitituluen fitxategia entregatzea, edo bideoan txertatuta. Hori da pixka bat azpitituluek hartzen duten eremua. Gero bestalde bikoizketa disiplina egongo litzateke, eta bikoizketak dauzka bi zati nolabait esatearren, itzulpena batetik eta egokitzapena bestetik. Azkenean bikoizketan egin behar dena da jatorrizko aktoreen ahotsak xede hizkuntzako beste batzuekin ordezkatu. Hortarako berez errespetatu behar dena da sinkronia, eta hor sinkronia mota desberdina daude. Labur aipatuko ditut ze beste, luzatuko behar. Bateago isokronia dela denbora, irikitzen duenetik, isten duen arte, eta hor bat etorri behar du itzulpenak jatorrizkoak dioenarekin. Gero dago sinkronia fonetikoa hori asartuko lirateke Espainiak eta isilunak eta bar, hori, ahoa noiz irikitzen den, isten den, errespetatu behar da, hori da sinkronia fonetikoa. Batez ere lehen planotan, ahoa asko ikusten bali bazaio aktoreari, hor, gero, egongo litzateke sinkronia zinesikoa ditzen zaiona, hori da, errespetatu beharko litzatekena, kasu hortan sartzen dira mugimenduak, buruarekin bai egiten badu ezin duzu ez esan, horrelako gauzak, gorputzeko mugimenduak errespetatu behar dira. Eta, bikoizketa, ikusi, aurkitu daiteke filmetan, marrazki bizidunetan, telesailetan, baita, Maiderrek esan duen bezala bideo korporatiboetan, iragarkietan, eta gero beste disiplina bik, dago zer ikusi za irisgarritasunarekin, gazteleraz, accesibilidad emanekin. Eta alde batetik daku horrentzako azpitituluak, eta kasu honetan dira azpitituluak, baina azpititulu normaleri kakotxartian geiketan txeko soinuak identifikatu egiten da, norkik zeinek hitzikin dauen, soinu dauen pantailan ez dena ikusten, horrelako gauzak, azkenean, entzumen ezgaitasuna dakoen pertsona horrek, aukera izateko eduki hori ulertzeko edo jasotzeko ezgaitasunik ez dakoen pertsona bezala. Eta gero bestalde batetik dau, audio deskribapena, eta hau da ikusmen ezgaitasuna dakoen pertsonentzako, eta hemen ditzen dena da, pelikula edo, bideo hortan itzen ez dauenean edo entzunbidan soinu garrantzitsu bat ez dauenean, tarte horretan ahots batek deskribatzen dau zer gertatzen ari den, ez? Pelikula entzuten labiden pertsona horrek ulerketako zeinek esan dauen, hori esan dauen pertsona nolakoa dan, ze kontestutan dauzen, eta deskripzio bat egiten duzu, ez da? Hori, disiplina askotarikoak, eta gehiago jarraian esan barkatu bakoitzea, bota. Bestaletik baukagu bideojokoen itzulpena, eta bideojokoek nahasten dituzte, orain aipatu ditugun modalitateak, ez? Eta baita ere,
zati bat izango litzateke lokalizazioarekin lotuago dagoena, erabiltzaile interfazea eta menuak eta hori guztia. Baina, karo, gero ere baditugu, pertsonaiek hitz egiten dutenean, gertu aldira azpitituluak, eduki hori ere egon alda bikoiztuta, irisgarritasuna ere aplikatzen da bideo-joko batzuetan, orduan izango genituzke pertsona gorrentzako azpitituluak edo audiodeskribapena. Egia esan, bideo-jokoek aukera asko ematen dituzte erabiltzaileak bere erara pertsonalizatzeko bideo-jokoan aritzearen esperientzia, ez? Orduan, horregatik nahasten dira hainbeste elementu. Eta, bai. Bukatu nire zerrendatxoarekin. Gero noski, zuzenketa lanak ere jaso ditzakegu. Eta zuzendu aldugu, edo bikoizketa gidoi bat, azpitituluak, audiodeskribapen bat, azkenean ikusentzunezkoen itzulpenak hartzen dituen disiplina horiek guztiak. Izan liteke zuzenketa linguistiko bat, edo zuzenketa izan daiteke baita ere lotuago estilo gida batekin. Adibidez, enpresa batek edo bezero batek azpitituluak egiten baldin baditu estilo gida bati jarraikiz, zuzenketa lan hori jasotzen baldin badugu, izango da ziurtatzeko estilo gida respetatzen dela, eta bar. Eta, gero, konforminaren Bai, lotuko dut. Zer? Vale. Nila piztu zure. Bueno, Maider barkatu, arazo tekniko bat omen daukagu, omen da ondo entzuten etxetik edo streamingen bidez, orduan ari dira hemen teknikoak konpondu nahian, orduan ari ginen, igual mikro itzaliezkeo eta piztezkeo eta horri ikusi gaituzue horako movimentu zaxelebre batzuk diren, baina haber konpontzen den. Bueno, ara ere, ja, segi Maider, ez dakizu kokatu duzun, da beste da. Azken gauzatxo bat faltatzen. Zuzenketen blokean ere sartu genezake conforming, edo, ingelesez conforming deitzen dena, eta hori izango litzateke, azpititulu batzuk, jada, sortuta dauden azpititulu batzuk, moldatzea, bezero horrek erabiltzen duen estilo gidara. Igual, lerro bakoitzan dagoen karaktere kopurua mugatu beharko dugu, edo agian bezeroak lerro bakarrean nahi ditu azpititulu guztiak, eta orduan moldaketa horiek egitea. Gero, bikoizketaren barruan sartu beharko nuke beharra da, baina, ahots gain jarrien disiplina edo voice-over deitzen dena ingelesez. Disiplina da, danok ulertzeko dokumentaletan erabiltzen den teknika. Jatorrizkoa entzuten da segundo pare batez, horrela, eta gainean jartzen zaio bikoizketa. Eta horretarako jatorrizkoaren volumena jaitsi egiten da. Orduan honek teknika hori erabiltzen da dokumentaletan sinesgarritasuna emateko edukiari. Eta azkenekoa izango litzateke kanten egokitzapena, bikoizketarekin ere zerikusia daukana. Baina, egokitzapena edo moldaketa ere esaten zaio. Hau izango litzateke igual bikoizketaren barruan sar daiteken disiplinarik libreena edo. Azkenean bere mugak ere badituelako. Orduan, errimak, silabak eta tonuak
kontutan eduki behar dira, kantaren moldaketa ona izan dadin. Hortaz, ez da itzulpen deitzen horregatik, itzulpenetik arago dalako, ez? Itzultzen dena da, kantaren esanai orokorra edo, hor jokatu daiteke esaldiak, estrofa baten esaldiak, lekuz aldatzen, errima mantentzeko edo, kantena beste mundu bat. Norbaitek galdera bat bali badauka horri buruz, alde ezala. Eta beste lan bat inalduna da, azpititulu template edo plantilla sortzeia. Artxibo hau da, adibidez, ikusten du euskarazko pelikula bat, itzuli dauela txinako itzultzaile batek, adibidez, ez? Azpititula sortzeiaz gain, itzultzaile horri notak izteia, saltzeko, adibidez, hemen bertako termino bat itzen bat egoten bada, bersean edo kontestu piten bat emuteko, azkenean pertsona horrek itzultzia samurra inalesateko. Oso ondo, lehen esaten izan bezala, eta denak entzun gabe ikusten dut, askotariko, modalitate asko dituzuela, ez? Eta orduan bezeroak ere ala izango dira, ez? Ze bezero mota edo, ze bezero dituzue, nagusiak edo. Nik ikusentzunezkoi dagokienez, egia esan, bezero nagusia beste autonoma bat da. Hau pixkat oikanpokoa da, baina beste autonoma bat, bideoak egiten ditu, eta azpitituluak eskatzen dizkiote bideoetan, orduan nirekin jartzen da harremanetan hori behar duenean. Gero, eguneko txikiago batean, itzulpen enpresekin ere egiten dut lan, eta itzulpen enpresak orokorrean, eta baita ere ikusentzunezko itzulpen gintzari lotutako enpresekin. Eta noiz edo noiz jaialdiekin ere kolaboratu dut. Eta, besteok erantzun maioren orduan ikusten dugu, ez? Jaialdietan, eta jaialdiak ere gai askoren ingurukoak izaten dira. Eta hor egoten da, jaialdi bakoitza inguratzen da zuen gana, edo hor badaude agentziak, edo hori koordinatzen duten, ez dakit, hori, agentzia edo enpresak, edo... Nire kasuan, jaialdian badago itzulpen ezarduratzen den sail bat, eta orduan sail horretatik jarri ziren nirekin harremanetan. Denaen, badakit beste, igual jaialdi handiagoetan, haiek zuzenan kolaboratzen dute itzulpen enpresa batekin, eta orduan enpresa hori da bitartikari lana egiten duena, eta profesionalekin harremanetan jartzen dena. Ez dakit... Danetik dago. Izan daitezke, Maiderrek esan duen bezala, jaialdia behera zurekin harremanetan jartzea, edo bitartekari bidez, nahi danetik tokatu zait. Eta baita beste autonomo batzun bidez. Adibidez, nik Jonekin lan egin izan dut, zinema jaialdi baterako, eta danetik. Ez dakit, bakoitzak bere era funtzionatzen du, ez dakit horre... Egia esan ez dago ezarrita, bakoitza, ez dakit. Bestela zu zeu jaialdixakin kontaktuan jarri, o zuzendari batekin, o ez dakit, adibidez, eskalada guztekin mazatzu, eskalada talde batek dokumental bat inbidauela dakizu, eta, idatzin dekezu, komenda, hau interesa ikentzat, eta batzutan, aurkitzen dira lanak. Eta beste galdera bat. Zeintzuk dira zuen erronkak eta zailtasunak? Ikusi dut lan egiten duzuela alor askotan, ez? Denetarik
ez? Bueno, batzuk ja pixka bat espezializatuta zaudete, ez? Gehiago, bikoizketan, azpitituluetan, plataformatan, eta baina zein dia hola oroar zuen erronkak eta zailtasunak, edo nahi mauzue, zailtasunak eta gero hori erronkak, ez? Bai, bueno, zentratuko naiz azpitituluetan, pertsona gorrentzako azpitituluak ere egin izan ditut, eta, bueno, modalitate horretan, gauza teknikoak edo, lana zailtzen duten gauzak zer dira, oso azkar hitz egiten duten hizlariak, edo mantxo hitz egiten duten hizlariak, tokatzen zaizu azpitituluak egokitzea erritmo horretara, baina, azpitituluek baituzte haien arauak, ez, edo nolabait esatearren. Normalean, segundu bat baino gutxiagoko azpitituluak ezin dira irakurri, orduan hori da iraupen minimoa, luzegiak ere ezin dira izan, muga jarri hori da 6 segundotan. Baina, gero estilogiaren arabera, bezeroaren arabera moldatzen da. Beste batzuetan, igual norbaitek etenaldi asko egiten ditu, eta tokatzen zaizu batez ere euskararekin, igual gaztelaniatik euskarara itzuli behar duzun bideo batean, tokatzen zaizu edo egitura arraroak egitea, edo zuzenean ikusleek uler dezaten edukia, igual informazioa aurreratzea, edo bueno, eta ez zait orain txobertan ez zait zer gehiago bururatzen. Lanarekin nola zer ikusia dauketena, nik hor desberdinduko nik duzke, bai lanbideak behar dauzkan zailtasunak eta erronkak, eta bai guk gure lanean dauzkagunak. Nire adibidez lanarekin zer ikusia dauketenak, gertatu zait bikoizketan, hemen urte askotan oso euskaraz bikoizketa oso gutxi eginda, nahi falta izan zaitena izan da erreferenten falta egon da. Ez da egon hor, ez da teuki hor oinarri bat, ez da nire lanerako lagunduko idan, adibidez, gaztelaniazko bikoizketan, edo zein telebista jarri, edo zein zea jarri eta daukazu, gauzak nola egiten dian ikusteko modua, euskeraz urte askotan ez da asko egon, eta orduan horrek gero zuk erabakiak, itzultzerakoan erabakiak hartzeko orduan, gauzak asko zailtzen ditu. Ez daukazulako, hori, erreferentzirik. Eta gero, horrez gain, batzutan iristen zaizkizun materialak ez dira behar bezalakoak, askotan niri bikoizteko iristen zaizkidan materialak txuri beltzean datoz, marka askorekin, espirateatzeko. Orduan batzutan horrek ere lana zaildu egiten dizu. Batez ere bikoizketan ahoa hain ondo ikusi behar dezunean. Bestela, ez dakitola... Gero, esan bezero bakoitzak, nahi gertatu zaina da batez ere azpitituluetan bezero bakoitzak bere jarraibideak ditula, orduan askotan batekin baino gehiagokin lan egiten dezunean, txipa aldatu behar dezu. Honek eskatzen dizkit, 38 karaktere lerroko. Honek eskatzen dizkit 40. Gero, desberdina da, zinemarako, edo telebistarako, edo streaming plataformetarako lan egiten dezun. Orduan, jarraibide desberdin asko, eta gero daude hizkuntzarekin lotutako zailtasunak. Zailtasunak pila bada, ikusiko dezun bezala, Joni, utziko diot. Txanda. Bai, eta gero lan balditzakin lotuta bai, betikoa, ez? Epiak eru eta motzago dira, tarifak gora fanbiarrian askotan bera doiaz, gero bai, askotan komunikazio faltia askotan falta motatzen da, ez galdetu ahal izatea zerbait, gidoia idatzi dauen pertsonari, o olako gauzak,
askotan faltan motaten dira, eta, bueno, zuk aldozun bezala inbiozu soluzena hori, ez? Eta gero, esan duzu, hizkuntza mailako arazoak? Bai, bueno. Bueno, adibidez euskeraz, baita oso referente liburu oso gutxi dakula, ez? Gozarixuak, iztegixak eta hola, konparauta frantzesakin o gaztelaniakin, eta horrek zaitasun Bueno, gero pixka bat komentatu nahi nuen, Barkatu. Lan prozesuan ere izaten dugun beste zailtasun bat edo, zailtasun edo oztopo bat, konfidentzialtasun hitzarmenak dira. Garrantzitsua. Claro, enpresa asko sinarazten dizkigute hitzarmen hauek eta orduan ezin dugu horri esan nahi du ezin dugu proiektuari buruz hitz egin, gero gaina teorian, askotan hemen legez kanpokoak diren klausula batzuk dituzte, egile eskubidei lotutakoak, hori askotan igual eskatzen, sinatzen duzun paper horretan, esaten du eskubideak enpresa horri ematen dizkiozula, eta hori hemen mintzat legez kanpokoa da. Legez kanpokoa da, eta nahiz eta zuk hori sinatu, eskubide horiek zureak dira. Hori da legearen gainetik dago. Legea, zuk sinatzen duzun konfidentzialtasun hitzarmenaren gainetik dago. Hori hola. Hori zan, egin nahi nizuen galdera bat, moztu izudanean, ez? Ze entzunetenean, txuri beltzean datozela, piratea dala, ezin duzu hitz egin, ezin duzu, ez? Zertan... Batzutan, beste material batzuk oso kalitate honak iristen dira, baina batzutan bai. Eta gero, ikusi deten, atera deten beste ondorio txiki bada, beti izan da, itzultzaileak, ez? Bakarrik egiten da lan badala, bakarrik dagoen jendea dala, eta guain, iruditu zait, zuei entzun da, ez otean pixkat, ez dakit, areago gainera, ez? Zuen kasuan, ez? Ez daukazue hori, erreferentziarik, ez? Gutxi bikoiztu dalako. Ez daukazue materialik, zaila daukazue gidoilariarekin, edo, ez? Jende horrekin hitz egitea, ez? Pixkat hori ikusi dut, ez? Ez dakit, ikusentzunezkoak hain, ez dakit nola esan, ez? Hain, no esaten da, ez? Jende aurreko kontuak eta zer dira, baina gero, beti ez da, ez? Atzean dagoen lana. Atzean dagoen lana. Itzultzailearen lana oso bakartia da oroar, beste disiplina batzutan bai, eta ikusentzunezkoen alorreko itzultzaileona ere, nahiko bakartia da, ia denak autonomoak ja, denak ez erratearen. Eta bakoitza bere etxetik lan egiten du. Orduan, bai. Bueno, galdera hau ez neukan idatzita, baina, hola, bote prontoan, etorri zait, pixka bat gaiari helduta, orduan, zuek erreferentzia gutxi, material gutxi, tal, eta zuen artean, esan nahi, gidoilariarekin, edo zuzendariarekin, edo zinemaldieko ez dakiz zeinekin, zaila daukazu ez, baina zuen artean, zer moduzko giroa daukazue laguntzari dagokionez, edo... Neri gertatu izan zaitena da, aukera badago, guk elkar ezagutzen dugu, sareen bitartez, eiziaren bitartez, atraeren bitartez, orduan, hor harremanak sortzen dira, eta aukera daukagu, zalantza bat baldin badaukagu galdetzeko, edo, baina, egia da, lanean ari zarenean, sortzen zaizkizun momentuko zalantzak, ez direla, ez dakit nola esan hau, momentuan konpondu behar dituzunak dira, eta askotan ez daukazu denbora, askotan ez daukazu nori galdetu, edo, nahi gertatu izan zait, gaztelaniaz edo nori galdetu diezaioketela, baina euskeraz ez dut aurkitzen pertsona bat, ez dakit, taldetxo bat edo ez, esateko, batzutan hartu eta galdetzen duzu, edo norbaiti hola, baino nik hor, ikusten detela utxune bat bete daitekela
ikusentzunezkoetan euskeraz lan egiten dugunon artean edo ez dakit taldetxo bat edo nik askotan horren falta ez dakit eukidet. Eta bestela hori, zuk ikusten duzu zure burua askotan bakarrik erabaki linguistikoak edo dena delakoak hartzeko. Nire esperientzia. Bai, Jon. Bueno, eta beste galderatxo bat, baita zuek esan dakotik, aipatu dituzue hizkuntzak, ez? Osea, gaztelania dala, eta linguesa dala. Batez ere ze hizkuntzarekin lan egiten duzue? Gaztelaniarekin? Edo ingelesa, edo frantsesa, edo nondik etortzen zaizue baita? Ez barkatu pentsatu behar dut ziren, ikusentzunezkoetan hain gutxi egiten dudane. Jaten zaidu ere, bai, esango nuke, bai, gaztelaniatik euskarara gehien bat. Nik gehien bat ingelesetik euskarara egiten dut, katalanetik ere bai, eta gaztelaniatik euskarara ere bai. Ia dena euskarara egiten dut, egia da alderantziz tokatu zaitela, euskaratik gaztelanera bai azpititulatzeko, bai bikoizketarako. Baina batez ere, ez dakit, esango nuke 80% ingelesetik euskara. Nik izena ingelesetik gaztelaniara eta gero ingelesetik euskarara, jaialdi konkretu baten eta proiektu konkretu batzutan, baina horiek izan bat ingelesetik gaztelaniara. Eta horiek izan gaur egun ikusentzunezkoen mailan inglesa jakitia da isa hizkuntza basikoa, ez? Pelikula asko adibidez, egoten bada pelikula txinakoa, askotan ikendana da pelikula hori inglesera itzuli, eta munduko itzultzen jadanak itzultzen daue pelikula hori ingleseko itzulpen hortatik, ez? Eta ez da gauza oso gokisa egiteko, azkenean bi itzulpen dauz horratzetik, baina beraz inglesa jakiten mozu, zabalke dut asko. Ondo. Bueno, nun beste galdera bat hemen idatzita, baina esango nuke gutxi gora bera erantzun diozuela, baina berriro egingo dizuet, igual zerbait gehitu nahi dizu edo, eta da, zein dien euskerazko ikusentzunezkoen itzultzaile on abantailak eta desabantailak. Abenturak eta desabenturak ari zarete pixka kontatzen, baina, abantailak eta desabantailak. Desabantaila bat, igual da abantaila eta desabantaila. Ez gara asko. Orduan lana badago. Eta talde presioa ere errazago egin aldugu. Horretarako lotuta egon behar dugu, komunikazioa egon behar da gure artean, eta esango nuke hori dela igual puntu negatibo bat, ez? Ez gara asko, orduan zaila da, sare sozialetan eta elkar ezagutu dugu, baina, zuek zineten nire bi erreferenteak, bai? Hore, Twitterren eta han eta Jon zeuden. Baina gero, ziur nago, askoz jende gehiago dagoela, igual askoz ez, baina badago jende gehiago. Eta ez dugu elkar ezagutzen, ez daukagu sarerik, eta ez dugu hanek aipatu duen taldetxo hori, ez? Noizbait igual posta elektroniko hitz egin dugu, baina ez da hola, ez dugu talde bat, ez gaude lotuta, ez dugu komunikazio sendori gure artean. Eta hori igual desabantaila da. Nik abantaien aipatuko dut euskeraz lan egitaren abantaia momentu honetan dela geroz eta eduki gehiago daudela euskeratzeko zorionez. Ze utxunea, urte askotako utxunea izan da eta luzeegia. Orduan hor, abantaia bezala ikusten dut, geroz eta itzulpen gehiago beharko direlako euskarara egiteko, eta lana egongo delako, espero dugu, luzarorako izatea. Orduan, azkenen streaming plataformek eta ematen diguten aukera,
benetan euskararen aldeko apostua egiten baldin bada, izango da oso handia itzultzaientzat. Orduan itzultzaileak beharko dira, eta prestakuntza ere beharko da, hori aldarrikatu nahi dut. Ez dakit nori dagokion unibertsitateari edo ez dakit hor, bai ikusten dut beharra egongo dela itzultzailea prestatzeko, ze orain ikusten dut dagoela ez dakit, egoera pixkat lausoa edo ez dakit nola deitu, pixkat ez dakit nola deitu. Eta gero, bueno, desabantaia bezala, lehen aipatu detena, euskeraz ez daukagula erreferentziarik, orduan askotan zaila da euskeraz lan egitea, erabakiak hartzea, hau zuzen dago, hau ez dago zuzen, hau ahozkotasuna, ikusentzunezkoetan, adibidez bikoizketan, azpitituletan ere bai, baina neurri handiagoan bikoizketan, ahozkotasunak egintzen du, eta euskeraz ahozkotasuna lortzea ez da bat erresa ez dagolako, ez daukagulako korpus hori. Urte batzutan, 80. hamarkadan egin zen kriston lana, gauzak bikoizten eta euskerazko produzioak ateratzen, Goenkale adibidez. Baina hori eten egin zen, orduan, urte guztia hauetan egon da nutxune hori, bete beharra dago orain, eta hori, orain euskaraz lanean ari garenok, ez daukagu erresa askotan erabakiak hartzerakoan. Bueno, alde hon bat, adibidez, nola gutxi garen, tarifak jartzen askuan gure alde dago hori, ez? Ondala gutxi adibidez, plataformak hasi ziala euskerara itzultzen, adibidez, gaztelaniara eskanketa badean X, euskerara X eskanketen dutzen hasi iran, baina nola sekitzun, nola esan situazioa, ez. Geixo, duzut, azkenean, askori muntxo X bider bi, o bider iru, eta hortako oso garrantzitsua da, Maiderrek esan dagoena, gure artean elkartzia hori danok garbi izateko, ez? Eta esateko, joder, ezin du tarifak lurretik bota, ze ontxe, momentu honetan nola azten da bilen dana, ontxe jarri bihu maila, ez? Eta maila bajua gartzen bu, maila hori gotea oso zaila esango da. Eta, bueno, kasu hortan, oso garrantzitsua esango zen, danok batera gotea eta negoziatiko. Eta presio pixka bat egin dezakezu orduan, ez? Oraingoz bai. Errazago. Beste atzoi baino errazago. Ez pentsatzen nahi nitzen pixka bat, irudikatzen nahi nitzen hori, ez? Erreferentziak izan dituzuenak, ja, bueno, 80ko hamarkada aipatu dezu ez da, bueno, hor igual salto bat egon da, utxune bat egon dalako, baina igual zuek izango zarete erreferenteak, ez? Osa, urruna egiten degunean olako sola saldi bat. Espero dut. Espero ezagun ez entzutea hori, eh? Espero dut. Bueno, nik ere espero dut. Baina guk ere, gauza bat esan nahi bakar, guk ere referente izateko laguntza behar dugu. Esan nahi dut. Nik hor, bai eskatuko, ez dakit, hau nori eskatu. Zuk eskatuan, eta... Aran, zuk apunta hau. Adostasun, hau oso utopikoa da, baina bai, gustatuko litzaideake hizkuntzaren aldetik, euskararen aldetik, ahozkotasunaren aldetik, halako adostasun bat lortzea, eta erabakitzea gutxi gora bera, batez ere bikoizketan, ze azpitituloetan nik uste dut, bueno, ez dala hain, ahozkotasun hori ez dala hain nabarmena, baina, bueno, mantendu gara, baina beste neurri baten. Baina bikoizketaren aldetik bai, iruditzen zait oso garrantzitsua, adostasun hori lortzea, gauzak kalitatez egiteko, euskara beren ahozkotasuna ez hartzen laguntzeko, ze azkenean, ikusentzunezkoek euskararen erabileran nik uste dut kriston garrantzia daukatela. Orduan hori, hizkuntzalariei edo ez dakit nori eskatzen diet. Hemen, ez dakit, airera batako dut. Hori, danok batu gaitezen
ahozko euskera kalitatezkoa eta lortzeko. Naturala, bai. Ahozkota hori da ahozkotasunaren barruan, baina bai, naturala, bai. Ondo, bueno, ane, hori aprobetxau, mikroa zabalik daukazela, olakoak esateko. Bueno, pixkat sartuko gehi igual lanbidetik atera eta galdetu nahi nizueke baita nola ikusten dezuen, hau da zuen iritzi pertsonala edo, bueno, iritzi pertsonala eta gaina zuek bakizue asko, ez? Merkatua nola dagoen, beraz baita zein den euskarazko ikusentzunezkoen egoera. Ni pixkat ari naiz, oain, igual kantitateaz, gehiago ze dudari gabe, bakizue gero kalitateaz hitz egingo degula. Bai. Baina pixka bat horta iristen juteko. Nik hor, Maiderri txandak enduko. Bota lasai. Datu batzuk emango ditut, aldatu gidoia kanpainak atera ditun, lortu ditun datu batzuk ikusteko gutxi gara era nola dagon gaur egungo euskarazko ikusentzunezkoen egoera. Hemen, baina gero nahi bari mazu, baina aldatu gidoia eta bolak aipatzen zuena. Bai, ez datuak bakarrik. Bai, baina pixka bat gero esplikatu igual zer dan edo, gero, nahi mazu datu. Bai, ez datuak eman, adibidez, gaur egun zinema ekoizpenerako ematen dien laguntzen 170, gaztelaniazko lanetara bideratzen dela, ikusteko gutxi gara nola doan, hau itzulpenak barne, eta berez jatorrizko sorkuntzetara ere bideratzen dena, Eta, adibidez ez dakite hau iazko datua dan edo lehenagokoa, urtean ETBek 250 ordu inguru baino ez ditula euskarara bikoizten, eta garai batean 1500 ordu zirela, hor konparazioa ikusteko pixka bat. Eta, bikoizten dena, ia dena aurrentzatelako gaur egun. Eta, gero Zine Euskadik ere, zineman euskarak aretoki txikiagoa daukala, Zine Euskadik ematen ditun, zinema euskarazek ematen ditun filmak 20 orduko urtean, 20 ordu edo horrela dira, 12, 14 pelikula urtean. Eta hori, oraingoz hori. Gehitzen doa, ia da primeranekin eta bar, hori zeingo dugu gero, baina orduko purua igotzen doala, euskaraz bikoizten dan eta azpititulatzen dan edukiaren kopurua, baina oraindik lan asko dagoela egiteko. Eta kanpotik, esan nahi dut Euskal Herritik, kanpotik lan nahi iristen zaizue, esan nahi dut Netflix eta olako plataformak ere, hortik ere gero eta lan gehiago etortzen zaizue, edo pixka bat kontatuko iguzuen nola dagoen? Bai, nik euskarara ez dut itzultzen Netflix eta Prime Video eta horren olako plataformentzako, baina badako lankideak, azkenengo urte bat edo 2 urtetatik ona, gero eta lan eskaintza gehiago dako, ja. Alde hortatik positiboa da, muten dau, gero kontua da, jentiak ikusten dagoen eduki horreiko, ez? Hori garrantzitsua da, baina, muten dau gora da gala. Bai, hori, enpresa bat baino gehiago ja aspaldi jarri ziren, hasi ziren pila jartzen, euskarara galegora ere bai, zen katalanek beti bile dira aurretik gauza kontu hauetan. Hori, igual plataformekin lan egiten duten bitartekariak hasi ziren itzultzaile bila eta lana badago. Plataformek eragin dute gorakada handia horretan. Bueno, lehen esan dut kantitatea, baino ezinbestean kalitateare aipatu behar dugu, ez? Eta ezinbestean diot, berezkoa galako nire ustez galdera, baino azkena asteotan da ere, prentxan, ez? Ikusi dugu sustatun, berrian, sare sozialetan eta, pixka bat hauts batzuk arrotu dira, hor Josu Baramonez irakasle eta itzultzaileak, aurtengo zenez aldizkarian, eiziek argitaratzen duen aldizkarian,
artikulu bat argitaratu du, eta Netflixeko euskerazko azpidatzien segmentazioa eta hizkuntza kalitatea. Ez? Orduan berak egin duna da, oso ondo dakizuen ez dela, bost film edo aztertu ditu, eta hor ikusi dituen akats tipologiak, eta zelkatu ditu, eta pixka bat konklusioa berak ateratzen zuen, eta esaldi nahiko, hola, zea da ez, baina esaten du, esango nuke gramatikaren erabateko kolapso baten aurrean gaudela, eta kolapso hori oso zabalduta dagoela aztertu ditudan testuetan, ez? Gero, uste, hau, Josu Baramonesek berak esaten dula, ez? Dan, erabat ados nago, esaten du, kalitatea bermatzen ezpada, ikusleek ez dituzte euskerazko azpidatziak ikusiko. Eta aukera nahiago izango dute ingelesezko edo gaztelaniazko azpidatziak aktibatu, edo frantsesekoak, edo ez da. Orduan, batzutan iruditzen zaigu, egin eta nahikoa dela, ez? Eta nik uste benetan oso importantea dela kalitate hori bermatzea, ez? Hizkuntza ere... Esan joan. Ez, plataforma danak ez dagoela igual funtzionetzen, ez? Adibidez, gaur idatzi dut lankide batek, Prime Videorako lan aiken dagoela, eta, esan doz, hor asko arduratzen diala zuzenketa prozesu bakin, eta imagino hori garri ingo dela, ez? Eduki horrek ikustela askoan. Eta Netflixek, adibidez, inglesetik gaztelaniara itzultzen dian edukisak zuzenketarako orduan, lan handixa egiten dau. Eta, dau prozesu bat hor, lehenengo enpresa bertan zuzenketan dia, gero bidaltzen dia Netflixera, Netflixen dauz eduki hori zuzentzeko modu desberdinak, zuzendulek eduki dana, edo eduki horren zati bat, zerra igazki badau, atzera itzultzaileari bidaltzen txako, zuzenketan dau, beste pertsona batek konprobaiten dau zuzendudan edo ez. Osake, gaztelanian adibidez iken dago lan asko. Beste kontua da, hori euskeraz iken dan. Eta ikusten dunez, engunetan ez dala egiten. Hori da, hori galdetu behar nizun, badakizun, euskeraz ere prozesu hori egiten da, baina, ezagun da, ez dala oso zorrotz egiten, ez da? Ze, Josuk azterketa bat egin du, baina, ikusleok ere hor gaude, ez? Bai, esan duzu gaztelaniaz bai, baina uste dut, aurreko astean Aneta biok egon ginen atraik antolatutako kongresu batean, eta kalitatearen auzia atera zen. Eta aipatu zuten, gaztelaniaz ere, garai batean, zuzenketa prozesuak bi urrats zituela, edo, igual bi zuzentzaile ari zen zirela edukia zuzentzen, baina azken boladan dirudienez nagusitzen ari da zuzenketarik ez egitea. Itzultzaileari lana bidaltzen diote, materiala bidaltzen diote, eta esaten diote, jakintzazu ez duela inork zuzenduko. Zuk entregatzen duzuna, plataformara doa zuzenean. Maider, aprobetxatuko dut, gero bukaeran esateko asmoa nun, baina erabat loturik dagoenez, zerak bazkide bat, eiziko bazkide batek, itzultzaile batek, biali digu galdera bat, aldez aurretik, gero nik zuei egiteko, eta erabat lotuta dago, eta hori da, ez? Galdera hauek egiten ditu. Ikusentzunezko testuak inork zuzentzen alditu. Testu guztiak zuzentzailearen baten eskuetatik pasatzen dira. Zuzenketa jasotzen dutenean, itzultzaileek badute harreman zuzenik zuzentzailearekin. Hau da, zalantzaren bat izatera edo argitu beharreko kontu labainen bat egotera, zuzentzailearekin hitz egin dezakete edo idatziz galdetu. Eta bigarren galdera bat egiten du, baina baita lotua dago, zuzenketak egiten direnean zeinek dauka azken hitza, zuzentzaileak ala itzultzaileak. Pixka bat, guain igual nastingo dugu, galdera bat, eta zuk esaten ari zinetena, baina gai horren inguruan. Azkenean da, nabel mazuen labur bilduz, inork zuzentzen ditu, badago zuzentzailerik,
Gero, itzultzaileak badu harremanik zuzentzailearekin, lehen esan dugu gidoilariekin eta gutxi, ez? Esango dut, lanaren, bezeroaren arabera, danetik dago. Batzutan bai dago zuzentzailea, beste batzutan ez, nik adibidez Jonekin elkarlanean itzuli izan detenean, nik itzuli eta bera zuzendu alderantziz, hor bai azkenen zuzentzaile bat egon da. Gero egia da beste batzutan ez, eta zuzentzailea egon baldin badago, batzutan berak egiten dituen aldaketak dira dijoazenak. Beste batzutan bai daukazu aukera, esateko, zergatik egin diazu aldaketa hau, eta erantzuten dizute, baina, bueno, dago danetik. Funtzionatzeko modua, lan egiteko modua, ez dela prozesua, ez dela enpresa bakoitza da mundu bat. Orokorrean, plataformeri etxako jasko guztaiten erlazio esatia zuzentzaile eta itzultzailean artean, baina proiektu txikinauak badia edo bezero zuzenean bezero batek lan egin muzu, asko samurra bada beste pertsona horrekin hitz egin ahal izatea, ze eurak interesa dako produktua aldan ondu erurtetea, ez? Baina, bueno, ja behin plataforman munduan sartzen denean, enpresa handi honeiri etxako hilar egin porta kalitatea. Gure dabe aldan aguren bukatzea proiektua eta aguren gora posaitzea, eta hor bai saioa da komunikazio nagotea. Eta gustatuko, esan nahi dezuek aldarrikatzen duzue zuzentzailearen beti figura. Eske komunikazioa egon behar da. Beti. Bai, baina eta gaina gustatuko litzaizueke pentsatzen dut hori. Hori serio hartzea ez, eta itzultzaileak egotea ikusentzunezkoetan ere hortan espezializatuak edo, nolabait izateko. Ze egia da, idatzizkoan edo, gero eta figura ez dakit ez, ezagunagoak eta, ez? Osea, iskututik ere ateratzen nahi dela, ez? Zuzentzaileak. Oain alorronetara ekarrita, zuzentzaileak, dira beharrezkoak alor guztietan eta ikusentzunezkoetan ere bai. Itzultzaile honenak betik ingo da bakatzen bat, hori ziur. Eta naiz eta lau bider berri ikusi zure itzulpena, ziur aterako dizula akatzen bat edo beste, hori... Hori egia da alor guztietan gertatzen dela. Gauza da, taipo edo errata edo golako gauzak, gero ja beste kontua da, kontu gramatikalak, ez? Netflixen ikusten gabitzenak, golako gauzak, ja, ez tia, horretzian beste zerari dago, ez? Igual itzultzaile horrek, pilimak etxo ikasi biako eban, olako proiektu handi baten sartu baino lehena, o atzian oso zuzentzaile hon bat euki, o ez dakit. Eta zergatik hainbeste akats eta alako akatsak plataformatan eta adibidez, Netflixeko kasuei buruz, adibidez? Bai, ez dakit, esan nahi dut, nik, ez? Osa, profesionalekin hitz egiten nahi gira, eta zer gertatzen da horre, edo ez dakit nola galdetu? Nik ez dakit horrez daukat informaziorik, ez dakit norkitzuli dituen, iruditzen zaitena da, azkenean, ez dut esango edo hori eman diotela, baina ez dutela benetan ikusi itzultzaile horiek euskaraz zeukaten maila. Ez dute, ze ikusten da, hori, Jone komentatu ditun akatsengatik eta itzultzaileek ez dirala akats, hori, tipografikoak eta bar dira akats sakonagoak edo euskararen mailarekin zer ikusia daukatena. Orduan, hor nik errua, norbaiti botatzekotan kontratatu ditun pertsonari botako nioke, itzultzaileari baino. Ze zuk edukia zurea da, zuk erabaki behar duzu ze kalitate eduki behar duen, eta zuk jakin behar duzu nori ematen diozun. Ez baldin badakizu pertsona baten nola lan egiten duen, ez badaukazu pertsona horren erreferentziarik, edo beste gabe, edo nora aukeratu baldin badezu, hor azkenen ikusi dugu ze pasatu da. Eta ze baldintza ematen dizkiozun. Eta ze baldintza dauzkan itzultzaileak itzultzerak orduan. EPEak eta... Hori da. Bueno, hor esan behar dut, Josu Baramonesen zenezeko artikulu hori, gero berak nolabait osatu zuen artikulu hori
31 eskutik blogean, izieren blogean, ez? Eta hor aipatzezun, eta gaina hori ere apuntatuta daukat esaten du artikuluak, baina erren egiten du ikusentzunezko itzulpenen kalitatean eragina izan dezaketen alderdi profesionalak ez dituelako aintzat hartzen. Ez? Osa, zuen alderdi profesionalak, ez? Bereziki itzulpenen karguak entregatzeko peistuak eta itzultzaileek jasotzen dituzten ordainsariak. Osa, hori esaten du, ez? Ez da... Eta nik horrekin loturik ere, hemen apuntatu dut, eta kezkatuta zaudete gai honekin, eta esan nahi dut. Eta egunotan ikusi ditugun kritika, bueno, azterketak oso ondo, ez? Baina gero, Twitterren ere, ez? Takit, mingarriak egin zaizkizue, nola eragiten dizue zuei, ez? Hola, bolo-bolo ibiltzea... Nik, lehen esan detena gaztu baino lehen, Netflixen adibidez, beste plataformetan ere pentsatzen dut aukera egongo dela, akatzen bat balin badago, akatzen bat ikusten balin badezu, eta hau, mesedez, mundu guztiak egin dezala, banderatxo bat dago eskuin aldean goian, eta hor, adirazi diezaiok ez duk Netflixi, ze akats ikusi audioa dan, azpititulo dan, bereik jakiteko ez daudela gustora eduki horrekin. Hau, ikuslearen ikuspegitik esatez, denik euskeraz ikusi nahi ditut gauzak, eta egia da batzutan ez detela iraun, ez da 10 minutu euskerazko azpititulo batzukin. Orduan, ikuslearen aldetik, ikuslearen naizen aldetik, ikusle euskaltzalea naizen aldetik. Hori, oso ondo dago Twitterren kexatzea, oso ondo dago bakoitza bere iritzia ematea, baina ekin behar den lekua hauxe da. Zuk Netflixek tresna hori ematen dizu, aprobetxatu. Baixe, azkenean Netflixek egizia esan, pausu oso garrantzitsua emunean, euskerako edukisak itzultzen azteian, ez? Baina muten dau gura injauela, pitin bat hola, ez? Itxura ona muteko, baina gero atzetik asko zainjugarik iken dago, eta hori, azkenean guk ez gu horren aurka ezer esaten, esango da, honeri igual txakoi, eta igual jarraituko, ez? Baina ikusten badaue, arpide duguna galdu aldagoelea dola, esango da, igual komen itxaku diru pitin bat jartia, zetik eurantzako ez da ezer zuzentzaile bat hobi hartzea, gauza ondo egiteko, ez? Bueno, hori, pixka bat azken galdera bat edo, azkena edo, egingo izuet, eta, klaro, hemen itzultzaile gixara, baina hori da, amaitzeko zeintzu dira itzultzaile gisa zuen helburuak eta zuen borrokak. Eta nik pixka bat baita, pentsatzen dut, erantzungo duzu ez, baina hori, oain hitz egiten ari gehan puntu hori ere importantea dela, ez da? Osa, zuen profesionaltasuna eta bazalantzan ez jartzea, ez? Hori, bai, kontuan hartzea, baldintza hobeak izatea, osa, bai tarifak, bai epeak, guri ere guzteko kalitatezko edukia sortzen. Hemen, botako dut, elkarteekin bat egitea, eizie, atrae, dama egile eskubidekin lotutako elkartea, eta lehen esan dugu, oso lan bakartia dugu, beti gaude gure kauz, gure etxean, gure bulegoan, gure kobazuloan, esan nahi dugu bezala, lanean. Eta hori, elkartu behar dugu, eta elkartzeari esker lortzen dira gauzak. Bai, egi eskubideen aldetik, atraeren lanari esker lortu dira, adibidez, une honetan kredituetan agertzea, itzultzaileei ikusgaitasuna emateko, ez? Azpitituluak amaitzen direnean, hor agertzea itzultzailearen izena, bideo-jokoetan ere bai, gehiago, borroka batera egiteko bideak, jendea ezagutzeko ere bai.
elkartek dituzten datu baseetan aurkitu alditugu, ez, lehen esan duguna, nora aritzen da espezialitate honetan, hori galdetu aldizkio zalantzak, horra jo dezakegu, laguntza laguntza edo besterik gabe komunikatzeko eta saretzeko bide moduan. Eta gu oso pres gauzela, Twitterrez, edo modutan, norbaitek galdera badako tarifari buruz, o ze baldintza dian onak eta txarrak, eta gauzak erantzuteko pres, ez? Pres gauzela. Bueno, ni borrokaren zea hortan, bai, sartuko naiz pixkat, itzultzaile euskaltzalearen paperetik hitz egingo dut, bai itzultzaile eta bai ikusle bezala borroka izango litzateke euskeraz, geroz eta eduki gehiago edukitzea, kalitatezko edukiak edukitzea, eta, erakundei eskatzea, mesedez, egin dezatela borroka, aldatu ditzatela politikak, euskararen aldeko ikusentzunezkoek bere tokia izan dezaten. Bueno, ez dakit, tartetxo bat galderei egingo diegu, ez dakit, aran hor txatean, esango dut, streamingean, aukera baukazue, txat badago, eta horre galderak egiteko, eta galdera horiek, gero, helaraziko dizkiegu hemen 3 lagunoi, eta bestela hemen publikoan dagoen jendeak ere zerbait galdetu nahi izan ezkeo, aprobetxatu galdetzeko. Eta ez bali dago galderarik, arantzu galderaren bat egin nahi duzu? Apiztuta, barkatu, oso guztua ditu nahiz, ez dakik gauza asko konta dituzue, eta guantxe, zait galderarik sortzen. Eta txatean ere ez dago galderarik. Bueno, orduan, lehenago bukatuko dugu, baino hau intenso izan da. Nik, gauza asko ondo dago. Ikusten dut gauza asko koinzidenteak dira da, ez? Osea, izin lan eginda, ohituta gaude, ez? Itzulpenaren gazi gozoak eta, ez? Entzuten, baina, gero garbi geratu zaiz baita oso momentu berezia dela, hasieran esan dut, sarrera egiterakoan, aurkezpena egiterakoan esan dut, ez? Osea, pantailek gure bizitzan hartu duten nagusitasuna ikusita, hori, unea dela, ez? Baita, gauzak aldan ondona egiteko, borrokarako, eta hori. Isilduko naiz, eta azken hitza zuena, gehitu nahi ez zuena, ez dakit. Galderan bat ikian nahi bali mazen duten, nik zuei galdera bat egitea nahi bali mazen duten, eta ez dizuet egin, esan lasai, eta egin zuek, eta erantzun zuek. Bueno, nik galdera egin dezunez. Ez dute aipatu lehen, baina, da zergatik egiten duten nik lan ikusentzunezkoetan. Oso politia galdera. Nei beti gustatu izan zait zinema, zinemaren mundua, telesaileena, marrazki bizidunena, eta ikusentzunezkoen ikasgaia zegoela jakin nuenean, itzulpengintzaren karreran, maite bindu nintzen erabat. Eta, lan honek sormen lan ikaragarria eskatzen du, oso lan polita da, oso exigentea, oso, baina oso polita. Daneti daukagu, literaturarekin badaukarako antzekotasuna, eta hitz-jokoak dauzkagu, txiste dauzkagu, umorea daukagu, horre danak kriston sormen lan eskatzen du, baina oso lan polita. Eta, gero, kantena ere, beste mundua da, baina oso polita da. Eta nik, benetan, ez dakit,
lanbide zela aldarrikatu nahi dut, ikusentzunezkoen itzulpengintza bai irutu zaitelako, aipatu genuen bezala, beste alor batzuetako itzulpengintza, baino pixka bat ikusezinagoa dela. Horregatik aldarrikatu nahi nuke. Bai, anek esan duenarekin lotuta sormen handia behar da, lan handia eskatzen du, eta oso polita da, eta pixkat gure borrokak azpimarratzeko, lana ongi egiteko, tarifa duinak behar ditugu, eta epe duinak behar ditugu, oza, denbora behar dugu, bai, buruak arnasartzeko, ez? Hori sormen puntu hori, esan nahi dut, burua ongi aktibatuta egoteko sormen horretarako, zalantza galdetzeko, oza, finan gure lana ongi egiteko. Demora behar dugu. Bai, horrekin lotuta, edukisa bidaltzen dozkuinari, kontuan izateko hau ez dala iten pelikula bat ez dala itzultzen egumatetik bestera, ez? Eta hori eskaketan mozkua, azkenean galtzen urten bidala danak, ez? Itzultzaile bera, zuzendarixak, ikusliak, ez dala ezer kostaiten, hori kontuan izatea, eta pitima denpora bigarrezko mutea gauza gondo itxeko, ez? Eta hor berriz danok urteten gara irabazten. Eta guain barkatuko didazu, ez? Ez da guain itxeko galdera, baina guain txoko ditu zait. Mira barkatu, etorri da galdera. Bai. Bale, banik, ez bai, botako dut nik, ze, ez dugu atera hemen, bueno, ez naiz, ja, inteligentzia artifizialera, ez dut saltorik egingo, ez, prometido, ez. Baina bai, itzultzaile automatikoak, apuntatuan eken da, aztu egin zait, lehen, esartzea hor, aritu ganean baliabideak eta olakoak. Hola, bitz horren inguruan, esango dituzu eta gero, galdera bat hori da? Bai. Bale. Venga, egin aran, egin. Bai, uste, beida, esaten du, hasieran komentatu duzue, ondo entzun badut, masterren bat egin duzuela ikusentzunezkoen inguruan. Baten bat gomendatuko zenukete, beharrezkoa deritzozue, eiderrek galdetzen du. Eta gero, Milarena, bale? Masterren bat. Bueno, nik Bartzelonako egin un online, gero bai, Bartzelona junitzen 3-4 aldiz. Gomendatu, nik egin dudana gomendatuko nuke, nik asko ikasi nun, egia da, igual, orain ez dakit nola dagon, graduaren ez dakit nola gituratuta dagon, ez dakitzen bat ordu ematen dituzten ikusentzunezkoen itzulpenetan, ordun ez dakit, baina nik gomendatu bai, berari gustatzen zaion disiplina anima da, bai gomendatuko nuke. Bai, Bartzelonako edo beste, ez dakit, EHUk ere ustez badaukala bat, ez dakit seguro, ez hankasartuko eten. Ikusentzunezkoekin zer ikusia duen master bat, edo gradu ondoko bat, edo ez dakit, baina bai, gero, masterra edo, ikastaropila bat daude. Atraka antolatzen ditu ikastaropila bat, gero, ez dakit beste tragora, kalamoekran, ez dakit dauden beste zea batzutan, pixkat bilatzen badu zean, aurkituko ditu, ez dago masterra egin beharrik, zertan egin beharrik, ikastara asko daude. Ze masterrak bastante garestizia dira, eta garri badakozu ze disiplinetan biosun lan aitea, igual komeni garrixagoa da, justo hortan kursillo kurso bat itea, ze masterak oso garestizia dira. Atrae elkarteak horri buruzko informazio izango du, ezta? Bai. Espezializatua den aldetik, jakiteko. Eskerrik asko. Eiderren parte. Beste galdera, nik aurreratu duten, itzultzaile automatikoa, eta esan duzu, hori esan dizuanean galdera bat, hau zan, egin diet. Bale. Txatean agertu den galdera. Bale, nik ulertu dut baziola baita
itzultzaile automatikoari buruzko galdera bat txatean. Ez. Bale, bueno, hola, zerbait esateko baukazue... Bueno, anik itzulpena automatikoa, ez dakit, esango nioke, bueno, gustura emango dizkioke, ez dakit, txiste batzuk itzultzeko, kanta bat moldatzeko, ez dakit, hitz jokoak itzultzeko, ia zelan egiten duen. Bueno, bale. Eta hori posedizioa edo itzulpen automatikoa enpresa asko sartzen dabitzela ez gauzak samurketako edo betzeko, baizik eurak tekin gehiago betateko, ez? Gure kontu. Hori da, ni pixkat hortik, bueno, zure bidetik bai, baina hortik ni joan baita, ez? Osa, erabiltzen da, badakizue, lehen, aztu zaite egitea galdera, kalitatearen inguruan, ez? Osa, atzean, esan dugu, badago igual, eskarmentu handia ez duten itzultzaileak, baina atzean egon liteke hori, ez? Baita. Bai, Netflixen adibidez, el juego del calamar serie famoso hau, norbaitik esanen hau posedizioak ninja dau, eta kiston polemikia sortu zen, eta azkenean Netflixek zuzendu inoan azpititulu horrek, baina, bueno, norbait konturatu zelako, ez? Bestela... Oso ondo. Osak erabiltzen dira. Erabiltzen dira. Bai, erabiltzen dira eta enpresak saiatzen dira sartzen. Eta horregatik da garrantzitsua, hori, pixkat kontaktuan egotea, jakitea zer diren baldintza onak eta hori baztertzea. Osea, talde presioa egitea, ohartzeko, horrek ez duela inolako kalitaterik. Ez gaina askotan, bueno, hori, posedizioan, zuk berez zuzenketa, suposatzen da zuzenketa bat egin behar dezuela, eta azkenean askotan bukatzen duzu itzulpen osoa zuk egiten. Eta ordaintzen dizute zuzenketa bat balitzu zela. Orduan, hori ere nik zuzenean esango nioke, edo zen itzultzaileari posedizioa hitzen zuten duenean ez onartzeko lana, zuzenean. Bueno, nik eskerrak eman nahi dizkizuet, ara bezala oso gustora egon naiz, entzuten, eta, bueno, elkartekideak ea, denok, ez? Eta hor gelditzen dira hemen esandako ez dakit guztiak, baina bai gauza asko, ez? Importantea da baita besteontzat ere entzutea eta hola, hurbiletik eta zuzenean entzutea, ez? Aldarrikapena, kezkak eta abarrak. Bueno, honen bestez bukatu ingo dugu, eskerrik asko, etorri zareten hoi. Etorri zareten hoi, etxetik ona agertu zareten hoi, eta beste hoi ere bai, jakina. Eta nola ez, zuei hiruroi, segituko dugu gaiari buruz. Eskerrik asko zuei, solasaldia antolatzegatik. Zorregatik, eta eskerrik asko berriro ere Errenteriako udalari.